Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonak egunero eta urte osoan egiten dugun moduan, 11 egun horietan ere ahobizi edo belarri prest rolean jarduteko konpromiso hartzen dugu. Sinistua gaude, Euskaraldiak azken urteotako euskara biziberritzeko jarduna astintzeko lagungarri izango dela. Unibertsio Euskaltzalea aktibatzeko, herri bezala dagokigun berariazko gure hizkuntza zabaltzen jarraitzeko, euskara ikasten, irakasten eta egunerokoan eraikitzen ari diren milaka pertsona horien lana nabarmentzeko eta gaurkoan oraindik daukagun lan eskerga burutzeko indarrak eskuratu ahal izateko. Baina bistan denez, hori guztia ez dugu lortuko Euskaraldiaren bidez soilik. Euskaraz oso-osoan bizitzea ahalbidetuko duten baldintza politikoak, juridikoak, sozialak, ekonomikoak eta kulturalak lortu behar baititugu. Euskararen erabilera handitzeko, euskal hiztunon hizkuntza eskubideak bere osotasunean eta gure lurralde osoan bermatuak izateko, lan, aisialdi, kultura, ekonomia, politika eta edozein esparrutan ohiko hizkuntza bihurtzeko eta euskararen normalizazioa bideratzeko. Finean, euskara jakitea unibertsalizatzeko eta euskararen normalizazioan jauzi kualitatibo bat emateko. Horretarako eta euskaradun herritar garen neurrian, geure etorkizuna bermatze aldera herri gisa dagozkigun estrategiak landu, adostu eta burutu behar ditugu. Egunerokoan eta esparru orotan. Konpromiso zehatzak burutuz modu pertsonal zein kolektiboan, euskara irabazpidean jartzeko. Herritar burujabe izan nahi dugun neurrian, euskara burujabe izatea ezinbestekoa baitugu. Horregatik, euskararen osasuna indartuko duen ekimen oro burutu eta bultzatzeko konpromiso irmoa dugun neurrian, Euskal Herria Bildu osatzen dugun emakume eta gizonok Euskaraldian ere parte hartuko dugu. Gure etxe, lantoki, elkarte, erakunde, ezigune eta baita lagun artean ere.